Haupa, arratzaldegon edo egunon, bueno, segun ez ikustezu, bideo, ikusten ongo egunetan beste biharreko lagun batzuk bizariela bideuk eta itzen da bertzuek eta poesiak eta bar, neu animanaz, zozen nahi nuke aportau, zueri langileeri erabilekuri eta arreikuri aporta animuk emoteko, eta, bueno, bantxe nabil hau bideo grabetan. Bueno, hemen nago etxien, ja azte bi txerdi, irure doi, San Joseko puentetik garezkero, konfineute, eta, bueno, dakizu modune zeltzen duzuenok asko gustatzen dute dibujetie, eta eskulanak, eta pintxa, eta horrek gauza guztizek. Eta erabileko lagun batek esan dozten, zutzeko txoiu da izango da, Ramon. Etxin egote zara, beti pintxetan da hori, hone bitxu. Dekozu egun guztile pintxetako eta eskulanak eta itxeko eta zutzeko txoiu da. Da, bueno, partatik errazoi eukide horrek, enaz bat agurri du, baina esan gutzute bai, denpora guztile honetan zuegin asko akordana zela, bai, nire modune etxin zeuzenekin bebai, eta bai, batez be, biharrin zeuzenekin, kamionerukin bebai, pentsetan beti ondon guzariela eta hori, eta animun itzute mon, bolan jarraitzeko eta zeintzeko. Da, bueno, zer gehiago, hemen prestagot errekuerdo modu neukitzeko kuadro bat. Hemen bitxu, hau kuadru da akuarela bat, Lea Ibarradeko izenburu, oso egokizala pentsan dut erabilelako, ze erabileko fabrika bizek bata horretan amoton da bestik izagorun, bizek dauz kokatute Lea Ibarran. Eta hor duen ikustuzu modun nik kartoia zeitzen dut lan asko, etxin bebai, fabrikatik aparte, da Marku Ebedeko, ez da ondo ikusten bada, Marku Ebe kartoia zeinekue bere osotasunien, eta atzin ipintzet dedikatoria atxu bat, ikuste gurien hau erabilera nongot biharrin azten azenin, da ikusten duzunien bagotxin hau kuadru, gogoratzeko hau pasaren duen egoeri 2008en, da zelan aurrera ingendun, da norratien, eta zer gehiago, bueno, erabileko hor guztako jaten pintxien, noiz zabaltzen bada opizino barazek izagurun, sala de visitas edo bizita gelan edo lan, leko politxizeko zan, edo zeu bentsako zuen unipini, eta, bueno, gero, claro, esango zue, arreikok izango zuen bai, claro, erabilen miratzen da hori kuadru, eta gu bazazko akorda, baina gutzako zeu zer ez, beste bateko tamen zuentzako bai. Eta honegan, edeko berezitasun bat, ongo ze egunetan nintzutela ze hau, akuarela hau lentik eukieten je. Bueno, hau da, kristala falta da, klaro, ezin dut zatibini kristalik. Hau da lantxu bat, untxe egunetan nintzutena, da ikusten duzu modun kuadrue, markue niotezan, bebai dau kartoia zen je bere osotasunien, azte horreik, hamen ez dago ez egurrik ez plastikorik ez olako guzari kartautze. Da, bueno, hau da, hone ediz irumarrazki txiki, da, ez lau niotezan, laure juntau eta itxen dabe mosaiko antzeko bat, nolan. Usten dut guztako jatzuela, eta, bueno, kristala dendak eta zabaltzen da menin kristala epiniko zat, eta bizalduko duen norbaitxeaz, arregire, zeun izundeko batek ipitxeko. Bueno, gero, batzu jakingo zue, nik aparte de markue, kartoiaz gauzasko itxen dutela, hemen erakusketa ginean da zuetariko asko egon zinen ikusten, deskartzen dut, eta da, honek kuadruek, Hameteko bat, hau ieko kuadru da, ieko paisaje bat, edo ikuspegi bat, ikusten da, beran zubize, errekie, etxiek eta hori, da hoen kartoiaz, baina, bueno, honen berezitasun izela neitzen dut hori, hau luzerorako jongo dala ez hau asuntu hau, ni pentsando beste egun baten esango esplikako zutela beste bideotxu bateaz, bale? Bueno, eta zer gehiago, animuk emondan hori, holan jarraitzu, asko zaindu, maskarilla, guanti, galdozun neurrizien distantzia, zaindu bat dibestera, da nego bentxe bigarrin aztelenien erun gotau, hau kuadro erabilera, eta ondo izen, da gogor jarraitzu, gora bilotzak, eta egurre!